Nola idatzi bihotzian garai bat. Nola idatzi bihotzian garai bat. Nola idatzi bihotzian garai bat. Nola dienasi bakarra dian alaitasuna. Nola ikusi zerbait Begiak itxiutan nola ukitu zerua logelan sartuta. Dio Ronnie James dio Bom, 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 Bon stop. Legius Hauei esker lortu dugu. Etxean pozik negar egin dut, lagunekin buelta txiki bat. Ez da amaitu luzatu egin da, musika burua, musika non nahi, dena ahaztuta. Orain ez zait gertatzen, bueltak ez dira luzatzen. Arrazoi mendekua, ez dakile profezia, zibis bazen parabelu, baina gorkak ez du abesten. Dio, Ronnie